Bueno, pirata taleko, kontatuko diogu guztua zer egin dugu, nola joan dugu. Igara, eta miratuko dugu gure altxorra, ezta? Baina igara joateko bidaia oso luzea denez, familiei zer esango diogu. Agur, familiei, egun asko da ditugu lako ikusiko. Eta zer erabiliko ditugu esateko koloretako zapiak. Egin dugu kanta, bai, eta agurtuko dugu gure familia, bai, ez? Itxasoan unintzak
Eta duan, egin badara, iegara, behitu segurun dagoen irla. Itxasua gurutxatu behar dugu, eta zelan joango gara, Arrauketan joango gara? Bagoetan batean? Bai? Joango gara arrauketan? Maria.